Jakin nahi duzu zergatik garen lider globalak automobilgintzako osagaietan? Pertsona apala garelako, baina elkarrekin lan egiten dugunean gauza apartak lortzen ditugulako. Fagor Ederlan industria kooperatiba bat da, eta Mondragon taldeko parte da, munduko kooperatiba talderik handieneko parte. Hemen pertsonak ez gara langileak bakarrik, bazkide jabeak ere bagara. Benetako konpromiso batek lotzen gaitu, gure lanarekin, gure ingurunearekin eta gure etorkizunarekin dugun konpromisoa. Hori da, gure proiektuaren arrakastaren eta sendotasunaren gakoetako bat. Pieza ikusizin hori fabrikatzen dugulako, inork ikusten ez duena, baina dena funtzionatzea eragiten duena. Chasis, powertrain eta body in whiteko osagaiak fabrikatzen ditugu, etorkizuneko ibilgailuetarako diseinatuta. Soluzio osoak eskaintzen ditugu, diseinukoak, ingeniaritzakoak eta baita bukaerakoak aberakoak ere, balio erantzi handienarekin. Material eta teknologietan adituak garelako. Ez gara galdaketa hornitzaile bat bakarrik. Askotariko teknologietan eta askotariko materialetan dugun gaitasuna dela eta sektorean paregabeak gara. Doitasunez eta bermearekin ekoizten dugu eta osagai bakoitzean kalitatea eta segurtasuna ematen dugu. Berritzea gure jarrera delako. Eta ez gara fabrikatzearekin bakarrik konformatzen. Sektoreko teknologiarik eta instalaziorik puntakoenak dituen zentro teknologiko bat dugu. Eta horiei esker, gure garapenak ekoizpen plantetara zuzenean transferitzea berma dezakegu. Ederteken, ideiak soluzio erreal bihurtzen ditugu. Eta enpresa globala baino askoz gehiago garela esango banizu? Europan, Asian, Ipar Amerikan eta Hego Amerikan ekoizpen plantak ditugunez, gure bezeroei erantzun globala ematen diegu. Baina lokalak ere bagara. Gauden inguruan errotzearen eta inguru hori garatzearen eta eraldatzearen alde egiten dugu. Zauden lekuan zaudela, zurekin egiten dugulako lan. 和你一起 ¿Y con vocês? Eadektoa. I'm with you. Und mit dir. Sektoreko ibilgailu ekoizle nagusiak gure bezeroak dira. Haiengandik gertu egoteak, haien beharrak ulertzeko aukera ematen digu. Eta horrela, haien xedeak lortzeko soluzio pertsonalizatuak eskaini aldizkiegu. Gure bezeroei aholkularitza eta laguntza ematen diegu, ezagutzatik eta esperientziatik abiatuta. Etorkizun jasangarrian sinisten dugulako. Jasangarritasuna fabrikatzen dugun pieza bakoitzean dago. Pieza fabrikatzeko moduan eta arrazoian. Osagai arinago eta eraginkorragoekin. Eta materialak berrerabiliz, hondakinak minimizatuz eta energia berriztagarria erabiliz. Gure karbono aztarna murrizten duten prozesu arduratsuekin. Eta irauteko, dibertsifikatzeko eta eraldatzeko apustua egiten duen enpresa ikuspegiarekin. Jasangarritasuna ez baita konpromiso bat bakarrik, gure ondarea da. Badakigulako zein den gure tokia munduan. egiten dugun horretan sinisten dugulako.